fisikoa egiten? Zuko oso ondo dakizu tiritatxok zer esaten digun. Jarduera fisikoa egitea oso garrantzitsua dela osasuntxu egoteko. Eta tiritatxo, non dago, etortzekoa zer? Tiritatxo kontzultan dago lan eta lan. Orain, udaberrian gaudenez, alergia kasuak ugaritu egin omen dira, eta han dago. Bueno, eta ariketa fisikoa egiteko zegin dezakegu. Ba, eguneroko jarduera normalak. Ikastetxera, oinez joatea adibidez? Bai, edo bizikleta. Gainera, bilgok ireki egingo zaizkigu. Bai, horixe, eta gorputzeko gihar guztiak indartu egingo ditugu. Behatz puntatik hasita? Bai. Bihotzetik pasata? Hori da, gorputz osoa osasuntxu egoteko. Badakizu lagunok, oso garrantzitsua da jarduera fisikoa neurrian egitea. Beraz, mugitu ipurdiak! Hasi lagunekin ikastetxera elkarrekin joanaz! Ariketa fizikoa neurrian egitea oso garrantzitsua da. Eta hobeto sentiarazten zaitu, eta humorea ere hobeto egiten du! Bai, horixe! Jai! Tipitapa, tipitapa! Marrutas a la pata.